Zer da coaching personala edo transpersonala? Azken aldean jende asko ditut galdezka, ea zer den egiten dudana, zer den coaching transpersonala edo personala, eta bideo honen bidez azaldu nahi dizuet, ze aurkitu dut analogia perfektua, ondo ulertzeko zer den coaching transpersonala eta zein den psikologiakiko dakan ezberdintasun. Zein da analogia? Imagina ezazu, zuk duzula objektibo bat, hau da, iritsi behartzara X menditara, eta zure aurrean mapa baduzu. Orduan, mapa horretan, ikusi dezakezu nondik joan zaitezken, ez? Bide gurutzeak, ze animali daude bidean, ze arrisku, eta zure ondoan, dago lagun bat, kasu honetan coacha izango dena, ipar orratz batekin. Orduan, coachak esango dizun bakarra da, non dago iparra, non dago helburua, non dago mendipunta. Eta zuk, coacha eta zure burua gidatu beharko duzu bide hortatikan. Orduan, coachak ezin du mapa hori ikusi. Zuk esplikatu behar diozu dena, esplikatu behar diozu. Hain bide gurutze badugu, nondik joko dugu? Eta orduan coacha galdetuko dizu, nondik jo behar dugu? Hau da iparra, iparra iritsi bergea. Nondik joko zenuke? Eta zuk zure mapakin, esaten duzu, hemendikan, ezkerretikan joko dugu. Ezkerretikan biek. Bidera iristen zeate, ezkerretik antzoazte, eta derrepente, lehoi bat dago. Batean lehoi bat aurkitzen duzute bidean, eta esaten duzu, ostra, coach, lehoi bat dago bidean. Eta coacha galdetuko dizu, eta oin ze herramienta dugu lehoi hori pasatzeko. Nola dugu pasa? Eta zuk esango duzu, dakagu salto egiteko aukera, edo dakagu lotzeko aukera, edo ez dakiz ze superboterea dugu. Erabili. Vale. Erabakitzen da ze herramienta erabili, erabakitzen da, eta lehoia pasatzen da. Eta aurrera goaz bidetika. Orduan, honekin esan nahi dudana, erabaki guztiak zuk hartuko dituzula. Coachak ingo dizuna da galdetu, zer pasatzen ari da bidean, nolakoa da lehoia, handia, txikia, zer du ondoan, zer dugu guk herramientetan hori pasatzeko, baina coachak ezin du erabaki, ez du erabakiko. Zertarako, zure bidea da, zure mapa da. Zuk erabakiko duzu, zein den zure bidea. Hori izango litzake coacharen definizioa. Orduan, galderak egiten ditu, eta galdera horien bidez, giatzen dizu, zure objektibura iristeko, ahalik eta zuzenen, baina zuk erabakitzen duzu, zein den zure bidea. Batzutan zuzenago izango da, bestetan, kriston huelta pila eman da, iritsiko gara. Eta coacha markatzen dizuna da, zein den iparra. Orduan, baliteke bidean esan dezakegula, dago bide bat, juteko hortikan herriska batetara, eta gero berriroko, hori da iparra, herriskara jetxi behar dugu, edo mendipuntara ego bergea. Mendipuntara eritxi bergea, goazen mendipuntara. Nola goaz mendipuntara? Zein da hurrengo pausua? Zein da hurrengo etapa? Hori da coach baten lana, giatzea. Psikologiarikiko diferentziak zein diren. Psikologo batek analogia honetan mapa ikusi dezake. Eta orduan lagundu egingo lizuke, coachak ez du laguntzen, giatzen bakarri daki. Lagundu egingo lizuke mapa irakurtzen. Eta esango lizuke, nik hortik joko nuke, hau egingo nuke, hori ez egin, lehoia hobeto da ezakize herramientakin bideratzea, hori egin lezake psikologo batek, baduelako jakintza hori, coach batek ez. Eta ez zaio interesatzen, beste prozesu mota bada azkenean. Analogiatik aterata, psikologo batek kapazitatea du diagnostikatzeko eta esan dezake zer egin edo ez egin jakintza hori baduelako. Coach batek ez, hor dago ezberdintasuna. Prozesu oso ezberdina dira eta bitako bat erabaki dezakezu zure objektiboaren baitara ere bai askotan. Analogia horretan, egon liteke galdera bat, eta galdera da, oso ondo, nik erabakitzen badut nire mapa, zertarako behar dut iparra jakin non den. Iparra ez badakizu, bueltaka egon zintezkelako. Ez balin badaguzu ipar orratz hori, nondik jo ez zulako jakingo ez, orduan, edo bai, baina buelta gehiago emango dituzu. Orduan, coach batek lagunduko dizuna bide hori errazten, iparra non dagoen esaten. Eta bestea, coachak asko egiten duena da, retoa jarri. Lehoia ikusten duen momentuan, esaten balin badu, lehoi bada hor, hobeto buelta emango deu, eta,
atea zure erraminta kaxa, ikusi ze erraminta dazkazun, eta aurre egin. Hor dago coacha reto horiek jartzeko. Ze bideo hori egin behar duzu. Objektibo horretara iritsi egin behar zara. Ja jarri duzu zure objektiboa, egin duzu coacharekin tratua, horrea iritsiko zarela, eta horrea iritsi egin behar da. Espero dut pixkat aklaratu izana zer den coachinga, zelako prozesua egiten den. Beste bideo luzeago bat nahiko bazenukete esplikatzen zein den prozesu baten prozedura, nola joko lukeen prozesu batek, zenbat denbora, nolakoak diren saioak, orduak, egingo nuke. Komenta iezaiazute hemen, edo mezu bat bidali, oso gustora erantzungo dizkizuet mezu guztiak eta galdera guztiak. Eta arte gelditzen da bideo hau, eskerrik asko entzuteagatik, espero duzuek ere zuen bidea ahalik eta zuzenen honen edo zuen bidea sinpleki egitea. Hurrengo bideo arte.